Hogeita laugarrena gogu abenduan Gerturak genduena Aretzi genduan Maria Jose, Jose Maria Maria Jose Pastoak garrantzia Iria karnazia Alame hotzen ere Jaiozkan umbia Maria Jose, Jose Maria Maria Jose Hortizigora niñoakela ospitaletxo zar baten Hortizigora niñoakela ospitaletxo zar baten Aita Sanko zetu batu nebazto sartxo almatzen Da Belén, eta Jesus Nazaren Nazareteko temploan dago alma eder bakantzirik Nazareteko temploan dago alma eder bakantzirik Izena berak aria dauka ondo grazia beterik Da Belén, eta Jesus Nazaren Maria ditxosia, ia da denboria, zugandik aioteko. Jesus Salvadoria, Jesucristo. Aize polita gerran, Jesucristo. Leiotik begiran hau, zelako txorixoak, energia hartzeko, ere gizikoak, Jesucristo. Aize polita ederran, Jesucristo. Txorixoen ondoan, grindilize, piperrak, txorixorik ez badau. Atara ikusin txaurrak, Jesucristo. Aize polita ederran, Jesucristo. Gau bat azaixue, urrengo nartia, gauna gorte zaiezara, osasun bakian, Jesucristo. Aize polita